Nafarroako ipar-mendebaldean dago Aralar eta Bereain mendiekin mugaginez. Garai batean nekazaritza, abeltzantza eta oihangintza izan ziren hemengo euskarri sendoena. Gainera herriko festak urtarrilaren 20ean ospatzen dituzte San Sebastianen omenez. Baten batek ez daki oraindik non gauden, beno norbait galduta baldin badago jakin dezala behingoz lakuntzan egingo dugula gaurko geldialdia. Az dadila gaurko ikuskizuna. Bueno, Lukas, behingoz gaude hemen lakuntzan, zurekin, bai oso pozaren pozez, eta zuen herriko plazan. Konta duzu pizkat hemen zenolako ospakizunak ospatzen dituzuen, ekitaldiak, gaur egun, uste hemen merkadillo, edo azoka deritzona ere ospatzen dezutela astean behin. Bai, aste artean, gaur da, aste artea, eta gaur ikusten duzu, nola da hemen azoka, eta astero behin egun hontan egiten da. Eta gero hemen egiten da, herriko festa guztiek hemen egiten dira. Danborrada, Santza Astinetako danborradak, eta festetako dantzaldiek, festetako tortzen die grupo batzuk, eta festetako gauzak ez da. Eta hori denak hemen ospatzen dira, plaza honetan. Beraz, bizitasuna ematen dio, ez? Alaitasuna herriari edo... Eze, plaza, ikusten duzu, oso bizia da, laguntzeko plaza oso bizia da. Dao, además toki honien, dao, ez dakit, nola esan. Herriaren bihotzean edo... Herriko bihotzean, eta gero, elizak, atzeti elizake, zera ematen dio, kategoria handia ematen dio plaza honi. Gure ustez, baina. Ni beti nire ustez zango dizut gauza. Laguntzako plaza da oso polita. Ez guria delako, baina usten duzu oso polita da. Miresten duzu, bai zuetarrek eta baita kanpotarrek? Bai, kanpotarrak festetan. Esan behar dago, laguntza jende asko tortzen da kanpoti, eta oso pozik egoten da. Da, herri lasaia da laguntza, ez da burrukaik eta ez da egoten. Ez da horrelakorik. Formaltasun handiz bizitzen dituzu festak? Nik uste, bai. Nik uste laguntzen jende, kanpotarran dako jende hona dela. Ogala, bai. Nik uste bintzepai. Ez teki kanpotarra zango dute, minio, tortzen die kanpotarra asko, eta horre esan nahi du, gustora egoten diela, ez da. Egoten diela. Eta errepikatzen dute, ez? Bai, errepikatzen dute. Gustatzen zaie hemengo festak? Nik uste bai, ez bai. Eta ekonomiaren aldetik, pizkat festatik aldenduz, zeintzuk izan diren hemengo zutabeak edo ardatzak, ez dakit lehenengo sektorea, bigarrena, industria? Hemengo lehenengo bizimodua zen sorotan. Sorotan eriten zen garia, hartua, eta olako gauzak, eta etxe bakutzen egoten zen, etxe bazauten lau bai, lau ontz eta lau txerri azintzenak, eta zauen zerak, nekazari hondiek, gaio batzen zuenak, eta gauzi, baina normal emintzat, zauden lau bai, lau boste hauntz, eta beste bosto sei txerri. Eta beraiekin konpondu behar. Hori zen gure bizia. Gero, sortu zen, pixkanaka, ja ganaderia handia sortu zen. Badaude 3-4 ganaderia handiak. Eta tartegan ja sortu zen industria laguntzan. Eta orduen izendu zen laguntzako aldaketa, herrien aldaketa handi bet industriarekin zegatik, ja gerrakuen bazioan hemen industria. Gerrakuen bazioan industria, eta gero sortu zen beste tailer batzuk, eta gero atzena sortu dena da kozinaz lakuntza eta kooperatiba, eta hor bietan daude kriston hendek eta lanien. Diru iturriak, ez? Modun edo... Diru iturriak ez lakuntzako bakarrik, da aldemeneko herri guztien dago da, badaude langileak aldemeneko herritakok eta ondo moldatzen da. Eta basarrik eta gauzei. Eta ala segi behar, ez? Etorkizunean naiz eta krisialdi hontan bizi gaur egun. Gaurko egunen lakuntzan 80% bintzete industria da. Eta jo, ganadero esan dizuten, ganaderie da badaude, beste 3-4, hoitxe da, laguntzako bizia. Osondo, ez nuke nahi herriko plazatik aldendu, badakidelako justo hemen begibistan aurrez aurre daukagolako gaizkilen pikota. Eta honek badauka bere esangura herrian, ez? Bai, hau esaten duenez, egin zen eskarmentu bat emateko lapurrai. Lapurrak hemen harrapatzen zituen lapurtzen, hemen jartzen zituen, hor ikusten duzuen argoi horri
lepotik lotuta eta makilezok erabiltzen zituen. Hori zen, jendik ikusteko zer gertatu bizakion lapurretan harrapatzen bazubia. Eta gaur egun ere eragina dauka? Zuengan ala ez? Bueno, eragina daka, eraginik ez daka, baina, bueno. Edo monumentu gisa, dakazue pizkatez, oroimenez, edo? Beti huitzen du gau monumentu honetako, zengati ez da toki askotan ikusten nolako gauzak, eta, bueno, además, plaza asko jazten du honek, Bai. Iturri joneki batea oso polita da, gutako da... Arro zaudete. Bai, guteko bai. Bukatzeko, zuk esaten zenun bezala, zuen iturria, Santa Rita uste izena duela, eta urre ederra. Urre da, hau lehenengo ura torri zen hemendi San Donato gomendi ontatik. Ontatik torri zen lehen dazko ura, eta torri zen ikusten duzun bezala 1884ko zeran. Hemendi ematen zuen herri guztiek ura. Eta gero, horren ondorien egin zen hemengo instalazio guztiak, eta ja sartu zen ura etxe eta baino, sartu zen bakarrik iturri bat. Bai, soilik. Iturri bat etxe bak utzien. Fregadera etxar bat, besteik ez? Harrian piketut, orduan ez zion... Horrelakorik. Bai, horrelako, eta orduan sartu zen, eta baino, hemendik joaten zen ura asira mitzet, hemengo uratik joaten zen herri guztia. Eta orduan laguntzak zekan, bierba da, jende gutxiago. Claro. Eta, bueno, hemen emakumegi zonki duten bere zeraki, bere tresnaki, maten zuen urre etxea. Merezi du dastatzea, ala ez? Bai. Bueno, nebe dezu, mila esker denagatik, Lukas, dastatuko dugu eta gure ibilaldia segituko dugu hemendik lakuntzatik. Bai. Bueno, mila esker eta ondo izan. Hitz gutxitan, lakuntzak duen esentzia edo nortasuna ezagutzea zaila delako beste elkarrizketa mamitsu bat beharko dugu. Kasu honetan, ondare arkitektonikoari dagokiona, ezagutu dezagun. Anastasio, zemuz? Oso gustora gabiltzamen, gora eta bera, zuen herria ezagutzen, eta badakigu oso jakituna zehala pizkat hemengo kontuei buruz, eta lehenik eta behin gustatuko litzaidake jakitea lakuntza izena nondik datorren, ez? Nik irakurri dudan ez, eta ikusten dudanaz, zentzu gehiago du nizan behar dudana guain, ze esaten dutena beste urtetan esan den historioa. Esaten zuten garai batean, hor Aldaba herri bat, zeon, San Sebastian ermitazio dagoena, eta hor sortu zela hori, esaten da, izurrite bat. Eta ilitzien, praktikoki bat ezik denak. Orduan, emakume bakarrik gelditu zenien, nunbait hasi zen babes bila herri batean, bestien, da ez zutela onartu hiru herrietan da lakuntza etorri zen. Eta laguntzeko esan zutela baietz. Ordu eskio esaten dut batzuk laguntza lakuntzati da. Lakuntza da dutela laguntzati, baina. Zu ez haude konforme. Zentzu gehiago du ikusita aurreko apezak, lan asko entzuen hortan, eta esaten du, zentzu gehiago du nigoa izan behar du dena. Hemen, pasaten zen, la calzada romana famosua. Eta orduan, hor, erromerian ibiltzen zinak asko zien. Eta batzuk, gaixo jartzen ziren, eta beste batzuk, zaurituak, lapurrak eta alpitzak, ibiltzen dien horiek beti hostutzen dela, agertzen den bezala joltzilekuten, paliza bat eman da erdi hilda utzi. Orduan hemen ospitale bat bezala egin zutela. Horrek arrazoi gehiago duela eta zentzu gehiago duela lakuntza laguntza. Baina, begi bistan ikusten dugun bezala, ondare arkitektonikoa jorratzea gustatuko litzaidake, San Salvador Eliza, zuen famatuena, ospetsuena, zenolako ezaugarriak ditu. Zer aurkitu dezakegu bai barrukaldean, bai kanpokaldean? Nik uste dut hemen, momentuz ikusten dena da, oso ondila da, baina denborak joan da onditzen. Lehenago zen bakarrik, nola esaten da, lauki bat bezala,
baina lauki luze bat, retangular. Aha. Eta gero, egon zin, bi aldiz edo gutxinez esaten duenez, errein zen. Orduen, erretzin, gio aldaketa. Zu eman zioten edo. Eta Elizaren forma ongi mateko, gurutzearen forma, egin zituzten bi kapila zabaldua. Ezkerretako eta eskubikoa. Han eskubiko da, esaten diot sarreran, Eliza sarreran da Santa Catalina, eta beste aldien da Errosarioko Amarginaren izenean. Izenean. Orduan, Eliza erabat aldatu zen, baina gero, gertatu zen, ikusi lehen kontatu dugun hori, lapurrak biltzen zira eta hola, pentsatu zuten herria egitea hemen, gorago. Gorago. Hemenik, zatik hau dau, herriko altura gehiena duen lekuan. Hor lurrien dago burni bat jartzen duena ze altura degan. Eta zenbatekoa da? 200 bat metro da. Osa, badira? Bai, eta orduen, egin zuten hau, babes leku bezala, eskildorrega. Eta jo zin gauze gertatzen zenien, eskila segurazko joko zituzten, eta venga, dena barrura. Eta handik, Babes moduan? Babes moduan, babesteko. Eta proba batxua ona da, dagoen lehioik, saetera zezat dituten. Horrelakoak. Eta eskilera deka horrek, karakola forman, goreño, paperak diotenez, 14. mendeko dela, hola. Orduan, nik uste dut lehenagoko dela. Zerrik, gauze bat daude horre barruan, ez daudena gadoz. Zarragoak dieneak edo? Zarrago dieneak, bai. Baina, gutxi gora bera, zanengo dugu, zaten bezala, 14. zaten da mendekoa. Hoi da gauzea, hor bertan egin da dago organ hori, bere neurrian, dekan lekua, han sartu zuten organ hori, eta da, nola da, organuen kolezio edo katalogo hortan sartuta dauena, da, ona da organoa. Eta ospetsua fin-fina, adibidez erabiltzeko mesetan edo... Hemen jotzen da, meseta jotzen da beti, igandetan, eta festa egunetan. Eta eskertzen du jendeak horrelako musika entzutea, horrelako organo bat edukitzea hemen lakuntzan. Jende gelitzen da, bat ez gu oitu egin ez da bertako, baina kanpotik tortzen dina ez du, organo elegante da, nola kodoinua duen. Eta gero aparte dugu, abez batza bat, herrikoa. Eta ezinbestekoa da, biltzen zaretenean. Nungo di hoik abestu dutena mezata, hemen, ez du ezin izten. Izaten du, holako koru deka dugu, ez pensatu irabazen moduko, Eta nire ondo naiz, erabate jubilatu arte, hor parte hartzen nuen koruan, biaiki. Eliza alde batera utzita, Baseleizei buruz hitzeiterakoan San Anton eta San Sebastian hitzein behar dugu, ez? San Anton dago, herrien onduan. Zati, lehen errilezion han, erreka bastarren. Baina, esan dugun bezala, babesik gabezion, orduen, sentitzu zuten, ezin zutela jarraitu, eta egin zuten Eliza hogeo, ez da. Eta Eliza hura, garaibeten izango zen, ermita hori izango zen, garaibeteko Eliza. Eta hori gelditu zen, pixket erritik kanporaxoago, herri jaunditu da, eta barruan sartu du, ez da, baina. Oizion, lehenago joaten ginen, prozesioan da hola. Ara? Eta San Sebastian ere behi. Bai. San Sebastian dago, mendik 3 kilometroa. Bestien gertatu zen bezala, ure dezen herri hartako Eliza. Eta hori da, nik uste dut erromatarreko denborakoa. Denborakoa. Zazarrena hemengoa. Zeri hor, arkitu ginuen urbeiketu ontzia, eta zen estilo romaniko. Dena dabut azpitik, grabatuta, ez da. Nik ibili nintzen garbitzen edo pixket txukuntzen. Ez nuen ideik, kizuzkin bezala, baina hain nuen hobekin. Eta erabilpenik badauka, gaur egun ere, edo gutxiago hauekin konparatuta, alderatuta? Zuzki hau da egunero gauzez, baina gure da urtien 2 aldiz. 2 aldiz. Eta bestie da San Anton de berdin. Eta San Anton gehiago ibiltzen da iguela, egun ematen egualdi txarra balin badago, jendea joan dinak entierro bat hilo bat, izkituzun horretan, babesteko pixka bat.
Eta jotzen duen iraurik, ba, Kriston txikizioak egiten ditu, ez? Bueno, Anastasia, mila esker denagatik, oso gustora egon geha, eta bueno... Nire bai, gustora onduen esatiko, niko netako da, gauzat... Bai, ikusten zaitut, errotuta zaudela eta badakatzeula jakinduria hau buruz. Bueno, jakinduria pisket, herriko izaten, bertako izaten gina, bizitzen duzu beste modu batea. Hala da, eta hala segi behar. Bueno, Anastasia, ondo izan. Mila esker, agur. Honaino gaurko emanaldia guk disfrutatu dugun bezala espero dugu zuek beste horren beste egin izana. Agurrak beti agur, lakuntzak badakizue zuen etorrera merezi duela. Ez huts egin, aio!